Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur giroa atsegina dugu, alde batetik hodei gutxiago izango ditugu eta bestetik haizeak indarra galduko du. Hegoaldeko hainbat tokitan hodeiak ugariagoak izango dira, baina ez dugu euririk espero. Kantauri isurialdean, batez ere kostaldetik gertu, giro argia nagusituko da. Hego-ekialdeko haizeari agur esan diogu goizean, baina kostaldean brisa ibiliko da arratsaldean. Temperatura maksimok pare bat gradu igoko dira. Bihar eguraldiak antzera jarraituko du, baina hodeiak ugariagoak izango dira arratsaldean. Goizean giroa nahiko argia izango da. Egunak aurrera egin ahala, hegoaldetik hodeiak sartuko dira, eta baliteke arratsaldean eta gauean euri pixka bat egitea. Probabilitate handiagoarekin barnealdean. Ez gara egunero eguraldi iragarpena egiten hasiko. Baina gaur meteorologiaren mundu eguna da. Munduko meteorologia eguna, 1987tik ospatzen du munduko meteorologia erakundeak. Eta hura osatzen duten 180 estatukideek. Munduko meteorologia eguna egun garrantzitsua da. Eta meteorologiak eta ingurumenaren orekarako eta gizakiak planetak egiten dituen jarduera guztietarako duen garrantziaz jabetzea du helburu. Eta gu hementxe gara meteorologia giroan ba. Irratia piztuta goralduan, eta potolaino nau euraldiaz hitz egiten dutenekin, igoin duten aukate. Aste buruko paradizuetako... Bai, gari, bai, potrotraino zaude, baina guk ez dugu gari eserretzen nahi. Baina, badakizuen non hitz egiten den eguraldiari buruz irratian baina askoz gehiago? Bakit erantzuna, igogailuetan, azte konbertsazio utxelak. Gaur igogailuen mundu eguna da, bai, haure existitzen da, esaten dute, igogailuaren munduko eguna 1853tik ospatzen dela. Bidaiarientzako lehen igogailu komertziala agertu zenetik. Nabarmentzekoa da, igogailu batean gora edo behera egiten duten pertsonen bierenek ez dutela elkarrekin hitz egiten. Hori izaten dute ikerketek behintzat. Agian, horregatik handa hain beharrezkoa igogailutako musika. Muzak izena du musika mota honek. 20ko hamarkadan sortu zuten George Owen Esquire enpresaburuak. Enpresaren teknologiari esker kable elektrikoaren bidez musika igortzeko aukera izan zuten. Eta musika besteak beste etxe horratzetako igogailuetara eraman ahal izan zuten. Bertan zeudenak lasaitzeko eta igogailuko esperientzia hobetzeko. Hainbestekoa izan zen arrakasta 40ko hamarkadan enpresa eta lantegietan erabiltzen hasi zirela. Langileen produktibitatea handitzeko helburuarekin. Helburu hori lortzeko, adituek esaten zuten abesti melodikoak aukeratu behar zirela, letrarik gabe. Horrelako zerbait. Bueno, aitortu behar dizuet niri horrela igogailuetako musika orokorrean ez zaidala gustatzen, ezin dugu beste zerbait jarri? Ez dakit, igogailuei eskinitako abestirik edo egongo den. Ez, helduko bata. Ui, dauket hemen negrita basua. Perfecto. 2014an, Jay-Z rapa abeslariak eta Solange Knowles musikariak, igogailu batean egin zuten topo eta borrokatu egin zuten. Bideoa edabidetara zabaldu zen norbaitek eta asko viralizatu zen. Beyoncék lehenengoaren emazteak eta bigarrenaren aizpak abesti bat egin zuen gertatutakoarekin. We escalate up in this bitch like elevators. Of course sometimes shit go down when it's $1 billion on an elevator. Of course sometimes shit go down when it's $1 billion on
doing it. Flossing on it. This diamond, my diamond. Igogailuei esker, egunero desafetzen dugu lege bat. Askorentzat ikasketa ordu asko ekarri dituena. Gravitatearen legea. Igogailu batera igotzen garenean eta hau igotzen hasten denean, gure pisua handitu egiten da. Eta jeisten denean, jeitsi. Zergatik gertatzen da pisu aldaketa hau? Gravitatearen legearen ondorioz. Igogailu bat igotzen denean, abiadurarik ez izatetik lurraren gravitate puntuaren kontrako abiadura izatera igarotzen da. Horregatik, gravitateak indar handiago eragiten du gure gainean eta pisu handiago hartzen dugu. Baina gu ez gara mugitzen. Beraz, esan daiteke gravitate zentru iraunkorra dugula. Centro de gravitat permanente bat. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Gaurko egunez jaio zen Franco Battiato, italiar kantugile eta abeslaria. Abeslari ospetsuentzako kantak egiten hasi zen hasieran, baina gero bere diskoak grabatzen hasi zen. Bere lehen diskoak oso espresionistak izan ziren, adibidez Festus eta Pollution. Gero musika sofistikatuagoa eta esperimentalagoa egin zuen. Zule Corde Diaries eta Mademoiselle Le Gladiador. 1980ko hamarkadan arrakasta handiko diskoak plazaratu zituen. La Era del Cinghiale Bianco, Patriots, La Voce del Padrone eta L'Arca di Noé. Musika elektronikoko diskoak ere grabatu zituen, ala nola klik, ala ere pop musika egiten jarraitu zuen. Bere abesti askotan okultismoa eta esoteismoa landu zituen. Batez ere René Guénon eta G.I. Gurdjieffen tesoetan oinarrituta. Pasaden urteko maiatzaren 18an zendu zen Battiato. 76 urte zituela. Dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via, dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Ti solleverò dai dolori e dai tuoi sbalzi d'umore, dalle ossessioni delle tue manie. Igo zaitezte bigarren kafeko igogaiura. Gure musika beste igogaiutakoa, baina asko zobea da. Doinuetatik haratago podcasterako Juan G. Andresekin egonda Iñaki. Kazetari kulturala, zinema programatzailea eta argazkilaria kontatzeko asko du Juanek. Eta elkarrizketa ikusitarako gaurkoan Search dator. Bigarren denboraldiko lehen gonbidatu izan zen, eta ordutik gurera itzuli gabe zegoen, ia zerritaratutako Leiotik mundura itzaki hartuta, bigarren kafea hartzera dator gurera. Nahikoak izan ditut, akaso gehiegi, egunerokotasun. Eta Searchen kantuetan nostalgia badago, guk gaur Fito Rodríguez ere elkarrizketatuko dugu. 17. Aidanez egitasmoaren baitan idatzi duen Ostantzari buruz. Nostalgiaren malenkoniaren inguruko hausnarketa ederraren giroan ibiliko gara. Horixe, ongi etorri gurera, astera goaz. Lauak eta 9 minutu eta gu prest martxoak 23 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jon Andreok Iñaki Lasa etura eta gaur kamiseta kolekzio alde batera utzi eta alkandora ederra jantzi duen gizona udaberriari heldu dio. Atxaldeon. Atxaldeon.
Hau ere udaberriak aztoratu da etorri da gaur goizetik eguzkia ikusi eta ez dakit gosarian zerbait jarri baliote bezala olatuaren aparrean surf egiten datorre un osoan zehar Goiuri ezei zarandia, arratsaldeon! Arratsaldeon! Inork ezin uko egin udaberriaren pozari eta hizketan ari zaizuen honek ere ez Inigo Asensio elurride naiz gaur bigarren kafeak 374 ditu, arratsaldeak 4 eta 11 izango ditu segundu gutxitan, martxoak 23 eta hemen ere 3 zuekin hurrengo 2 orduak igarotzeko. Segundu gutxi orain 4 eta 12 minutu izateko zuzenean naiz irratiaren sintonian bigarren kafean zarete eta gu hementxe gara maite duten tarteari heltzeko arratsaldero saio hasierari heltzen diogun bezalaxe. Maite dutak prestatu dituzue? Noski. Ui, noski dio. Noski. Zino zure maite duta inaki lasaitura? Gertuko merkataritzan zerbait erostean sortzen den gertutasun hori eta hor sortzen diren konbertsazioak merkatariekin. Eta zure maite duta, Goiuri? Nere maite dutat da webgune bat. Ui, ama. Izena du foodtimeline.org. Eta norbaitek egin du, hau oso interesgarria da idazleentzat, ze, hori da, timeline bat, ez? Denbora lerro bat, eta bertan jartzen du, jaki bakoitza noiz hasi ginen kontsumitzen. Adibidez, nik idatzi nahi dut, erromatarrei buruzko, ez dakit, antzinako erroman girotuta dagoen liburu bat. Hemen begiratu dezaket, ea, ez dakit, perejila garai hartan erabiltzen zen, edo berriagoa den. Aha. Edo gauza berriagoetan, nik idatzi nahi badut, 80ko hamarkadako liburu bat, hor begiratuko dut, ez dakit, 80ko hamarkadan pistatxozko izozkiak ja komertzializatzen ziren, edo oraindik ez. Eta hementxe daude, ehundaka eta ehundaka, milaka jaki, eta hemen begiratu ezakezu, ze urtetan hasi ginen hori jaten. Izan dute, Gora Hernaniko igogailua, igogailuaren giroan gabiltza hemen buru belarri, gaur igogailuen nazioarteko eguna delako, igogailuko musikaren inguruan aritu gara, hemen gorkak dio Gora Hernaniko igogailua, baina eske astelenetan izorratzen da, beti. Beti astelenetan? Bai, zakit. Ini kamisa eta hori nahi det oparitu bat urrengo asteazkenen nire urtek. Nahez oparitu bat, honik zuri oparitzea nahi zu Gorka. Nire maite duta da asteazkena dela, eta gaur etxen tokatze zaidala irratiko lanak egitea. Posten gara Gorka, eta Gorkak ere badio, zen motza Inakiren maite duta. Eta zuk esan dezu zurea? Ez, orain noa. Alice Coltrane'en kantu honen gainetik egingo dut nik nire maite duta, igogailuekin lotuta eta lehen aipatu duzuen igogailu musika horrekin lotuta. Lagun batek, bere musika ikasketetan zebilela aipatu zidan swim gallego kontzeptua. Hau jazz giroan zorbait erabiltzen dutela, edo suima oso ez denean, edo ez dakit ez dut behin ere erabatu lertu, baina gutxo era imaginan dezake zer den swing gallego hori. Eta behin hotel batean, uste dute Tokion, azken olimpiar jokotan, udara hontan, bazegoen ari musikal horietako bat, eta ez dakit bossa edo zertzen, baina oso traketxe
ritmikoki jota edo, eta lagun honi aspaldiko partez idatzina esan nahizu, hau izan daiteke swing gallego eta esan ziten, bueno, hori da, igogailu baterako bossa nova bat, zerbait, nostra, ze ona, eta gogoratzen ez askotan anekdota horrekin, eta hola, igogailuetan musika entzuten dudan, esaten, jo, ez dakit hemen swing gallegoa dagoen, edo nel lagunak zion bezala, besterik gabe, hau igogailu baterako musika den, eta berarekin hola gogoratu nahi zen, Alice Coltrane ekarri dut gaur, saioa abiatzeko, ze nahiko tikizmik izada, baina uste dut Alice Coltraneekin oniritzia, onespena emango digula. Arratxaldeko 4:06, bagoaz aurrera ba, bigarren kafean. Iñaki Lasaturaren eskutik ezagutuko dugu Juan G. Andresen pasio musikala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak egineko akordioari esker, 22. korrikako petoa, naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Érase una vez un lobito bueno al que maltrataban todos los corderos. Érase una vez un lobito bueno al que maltrataban todos los corderos. Y había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado. Y había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Todas estas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Juan G. Andresen haurtzarora bidaiatuta abiatu dugu gaurko doinuetatik. Abentura zale batzuk zian, eta aur batzuk animaliekin joaten ziren gori abenturen bila, eta guk ere lagunekin sortzen genituen horako istorioak eta liburuak, eta hori 10 urterekin nik oso kaskarrak izango diren, zen berriz ere ez ditut irakurri, oso kaskarrak izango diren novelak eskuz gainera idatzi genituen, eta marrazkiak Los 5 sailaren liburutatik hartzen genituen, kalkatuta, papel de kalko delako horrekin, eta beti gustatu zaigu mundu berriak eta pertsonaiak asmatzen, eta hori dela eta gero kazetaritzan sartu ginen, pentsatuta idazteko aukera ematen zuen karrera zela, gero desengaino batzuk egon ziren, baina adrebesko mundua gustuko izan ditu betidanik, bai. Eta bereziki kanta honekin hastea erabaki dut, zuk esan zenian 4 aukeratzeko eta... Bai, 5 ere izan daiteke. Bai, nik esan izun 5 bonus track moduan, eta adrebesko mundua honetan, bonus trackek normalean joaten dira azkenean. Baina, adrebesko mundu honetan hasieran jartzea
erabaki dut, zen oso importantea izan zen kanta hau, netzako haurtzaroan, ez da, nik ez nekien Paco Ibáñez zein zen. Pentsatzen nuen, hori aurrentzako kanta bat zela, ez da, lobo agertzen delako, piratak, eta, baina, karo, gero, gaztaroan edo aurrerago akaso kontuatu nintzenean Paco Ibáñez zein zen, Parisen, izan zuen garrantzia eta izan zen letra gainera, kanta honen letra Jose Agustin Goitisoloarena izan zen, gero berak ere Lorca, Góngora, Quevedo eta Alberti, Agalopar eta beste hainbeste poetaren letrak egokitu zituen, ezta? Eta, bueno, eta gaur egun Paco Ibáñezek kontzertuak ematen jarraitzen du. Uste dut, 86 urte dituela, nik bizpahiru aldiz ikusi dut kontzertuan, zuzenean, eta kriston energia dauka tipoak oraindik ere. Euskalduna da, hitz batzuk erraten ditu, zen haurtzaroa adunan pasa zuen, apakintza izeneko baserri baten, beti aipatzen du, hau ez da gauza nahiko jakina da. Eta, bueno, gustatzen zait, jakitea hori, nire aitak haulako kantak jartzen zizkiala txikitan, ez da, eta entzuten genituen. Haurtzarotik hasi dugu, baina Juan G. Andres ere aurkeztu behar dugu, hemen ere aldrebez hasi gara abesti buruz hizketan, eta egia esan, hizketan ari zaitzuen honentzako, plazer hutsa da musikaz, hainbesteakin eta musikaz idazten, hitz egiten, hainbeste gozatzen duen pertsona batekin egotea. Kazetaritzan lizentziatua da Juan G. Andres, eta kazetaritzan aritua ere, bai, zen lizentziatu guztiak ez dira arituak izaten. Urte luzez izan zen Donostialdeko eta Gipuzkoako kultur informazioaren kronista, eta hien testuekin ez ezik ere argazkiekin gozatu izan dugu, kontzertuen argazkiak edo beste delakoaren argazkiak. Gaur egun podcastgintzan ari da, Ulu Median, estamos dentro izeneko elkarrizketa seriarekin eta archipelagoa fikzio sarituarekin. Hau gutxi baliz, Donostiako zinemaldiko hautatze batzordeko kide izendatu dute aurten. Baina, Juan, gaur musika zitzen dugu. Bai, musika beti dago. Naiz eta azken aldian pandemia dela eta oso kontzertu gutxira joten zen. Ez dakit, ez dago girorik. Nik maskarekin ibiltzea, distantzia, niri beti gustatu izan zait kontzertuko lehen lerroan egotea, ezta? Argazkiak egiteko batez ere eta hori artisten izerdian abaritzeko edo, ezta? Eta azken bi urteotan, ondo dago, kontzertuak hor jarraitzen duela ikustea, baina nik gogoa daukat, lehengo egoerara itzultzeko. Baina musika, nahiz eta orain berriz ere zinemara hurbildu nahi zen, hor musika beti dago. Eta, Juan, ondo deritzo bazu, paso emango diogu lehenengo abestiari, gaur okeratu duzun lehenengoari, eta zu bidali zen idan ordenari jarraituta, The Communarsen Don't Leave Me This Way izango da, okeratu duzun lehen abestia. Hau izango da abesti batzuentzako behintzat abesti bitakoa ez zuten ezagutzen zetalde den, baina abesti entzun dagoen dute. Noski baietz ezagutzen dudala abesti hau. Gainera ez da egin, Communarsen bikote bat 80 hamarkadakoa eskoziarrak zirela uste dut, Jimmy Somerville zan kantaria,
uste dut 3 urte baino zituzela iraun, oso ibilbide laburra izan zuten, baina hainbat kanta ikoniko dituzte, esate baterako entzuten ari garen hau. Nik uste dut, hau izan zela nire lehenbiziko diskoa. Baina, ni ja zaharra naiz eta vinilosko diskoa izan zen, noski. Aitak erosi zidan, nik 10 urte nituela zen kanta hau, uste dut 1986an edo 7an karetu zutela. Eta, akoratzen naiz, aitak arpidetza zuela Disco Play izeneko aldizkari batean. Igual, gazteak zaretenok ez duzu ezagutuko baina zan, diskoak katalogoz erosteko aldizkari bat. Aldizkarian zegoen ez zegoen informaziorik, bakarrikan azalak ikusten ziren, izenak eta tituluak. Orduzuk, irratian entzundako gustoko zenituen kantak, diskoan kantatzen zenuen, eta handik ez dakitzen bat astetara etxera eramaten zizuten, korreoz, eta Disco Play. Gero Beat izena hartu zuen aldizkari horrek, eta aitak asko erosten zuen. Imaginatzen dut, hemengo Donostiako dendetan ere erosiko zuela, baina nik Disco Play aldizkari hura gogoan dut, oso familiarra zen gure etxean, eta nik naiz eta ez talderik ez ezagutu. Azalak begiratzen dut asko pasetik. Bai, zen azalak oso gauza plastikoa da, oso polita. Eta disko hau ez dakit, irratian entzungo nuen kanta hau, eta diskoa eskatu nion aitari, eta erosi zian, esan maxi single bat. Oain ez dakit, izango zen EP-ren parekoa edo EP-ak. Single bat bi kanta zituen, A aldean bat eta beste bat B aldean, eta maxiak zian igual bizpairu kanta alde batean eta beste bizpairu kanta B aldean. Eta, hala hau diskoa hau entzun nuen, ez dakit, zenbat aldiz. Eta ez dakit, gurasoen trasteron daukan, aita gorde duen, baina nik etxean ez daukat. Eta atzo pentsatuz, kanta hauetan pentsatuz, esan nion eure buruari berreskuratu behar duela eta bilatu behar duela, zen oso garrantzitsua izan zen niretzako disko hau, eta ez dakit, nik asko gozatu nuen, eta lehengoan kontatu nion lagun bati elkarrizketa hau egin behar nuela, eta kanta hau erabakiko aukeratuko nuela, eta berak gogorazu zian bere eskontzako dantzaldian nik eskatu nuela, eta ero modun dantzaldi nuela, zen bada momentu bat piano jolea hasten dela tope jotzen, eta piano joleak atzo behiratu nuen etxean, taldea utzi eta apaiza bihurtu zen. Da, deitzen zen, oain ez nahiz akoratzen, baina esango dizut. Pertsonaia bat, eta ikusten duzu bere Twitter kontua eta reverendo eta bere izena. Eta benetazko apaiza da, agertzen da alzakuellos delako horrekin, jantzita, beltzez, eta oso bitxia bere historia. Eta gero CD-a etorri zen, eta horriak CD-a etorrerarekin nik igual pagarekin horrezten nuen, eta esin nintzen nik ere diskoak. Eta nire eklektizismoaren isla da, garai horretan, 80. hamarkadaren hasieran erositako diskoak. Lehenbizikoa uste dut izan zela, Scorpionsen baladak edo lako zer. Gero, lehenbiziko igual, YouTube taldearen Atzun Baby, 2012an, bai, hori da. Eta hori ere, pia bat aldiz. Eta ondo irutzen bazaizu, bigarren abestira jauzi egingo dugu. Zuk bidali zinizkidanean abestia, joan zinen pare bat hitzetan azaltzen bakoitza ez, bat dutzen idan entzun berri dugun abestia izan zela erositako lehenengo viniloa, eta honi ditu zenion kutxunak bat. Lehenengo kutxunak, gero entzungo dugulako beste abesti kutxun bat, eta Velvet Underground aukeratu duzu, El Billur Mirror abestia. Zagit, aurkeztu nahi duzu abestia, edo nahiago duzu entzulek entzute abestia, eta gero itzen dugu. Guatzen nik horrena hautze eder hori entzutera.
a mirror, reflect what you are. In case you don't know, I be the wind, the rain and the sunset, the light on your door, to show that you're home. When you think the night has seen your mind, that inside you're twisted and unkind. Let me stand to show that you are blind. Please put down your hands, 'cause I see you. Bigara bestia entzuten. Bai, bueno, eske Velvet Underground eta Lurrit dira nere kutunak, ezta? Eta konturatu nahi zenez, emakumezkoen kantarik ez dudala aukeratu, erabaki dut Velvet Undergrounden kanta bat aukeratzea, baina Nikoren ahotsa agertzen dena, ezta? Normalean Lurridek abesten zuen, baina lehenbiziko disko horretan, The Velvet Underground and Nico, azalean banana famatu hori, Warholen banana famatu hori agertzen da, Nikok bizpairu kanta abesten zituen, ezta? Eta bueno, hau ekarri nahi zen, gainera nire gogokoenetako bat da. Zer esan, disko hau da, bueno, ezakit, eta aukeraketa oso obioa da, ezta? Musika gustoko duen edonorentzat, eta baita niretzako ere. Baina ezinbestekoa, ez? Askotan obioa ez dugu jo nahi, baina batzutan ez daukagu beste aukerak, hau da entzuten nuena, hau da benetan gustoko. Bai, gainera gustatzen zait gogora ekartzea zen pelukero batek aurkeztu zidan Velvet Underground, no? Nik, altza herrian edo auzoan bizi nintzen, gaztaroan, ezakitze bat urte, 12-13 urte, eta han bat zegoen ilapandegi bat Urbans izenekoa, Roteta aldean, Urbano izena zuen tipoak, eta Urbans jarri zen hori apostrofearekin, oso New York style, no? Tipoak, zubiaten zinen arat, eta zen, kristo, pertsonaia, uste dut oaindikan zabalik jarraitzen duela iapandegia, zen tipoa etzan oso zaharra garai horretan, orain ez dakit izango ditu 20 urte edo ez dakit. Bueno, sartzen zinen eta beste mundu baten sartzen zinen pelukeria horretan. Blues musika asko gustatzen zitzen, baina blues Mississippiko deltako musikariak eta Robert Johnson eta hori Diabloarekin paktoak egiten zituzten musikariak eta holako, ezta, oso klasikoak. Eta behin, hori, ilea mosten ari zela, jarri zian bananaren diskoa eta txundituta gelditu nintzen. Eta utzi zian, etxera eramaten eta bueno, eta bai, beste gauza batzuk ere utzi zizkian, liburuak ere, Paul Auster ere berarekin deskubritu nuen, eta bueno, oso preskriptore bitxia zen. Bai, oso ondo pasa nuen, gero, ondoren Lurrid deskubritu nuen, eta esan nuen, ostea, tipo honek idatzi zuen Maritxu Norazoa zen doinua, ez da? Bueno, claro, nik ez nekien Maritxu Norazoa hori asko hori gertatuko zitzaigun, ez da? Maritxu Norazoa entzun eta ez genekien kanta bat famatu baten eta mitiko baten moldaketa zenik, ez da? Eta bueno, eta gero joan nintzen bere diskografia oso ezagutzen, zuzenean bizpairu aldiz ikusi dut, elkarrizketa egin diot ere, zinemaldian, dokumentala, Joan Esnabelen dokumentala aurkeztu zuenean, Berlin diskoari buruzkoa, eta berarekin egon nintzen kamerinoan, kursalera etorri zen bigarren aldian, bai. Argazkiak ateratzeko edo? Ez, argazkiak ateratzen dituen, baina oso kamera satarrakin zen, oraindik ni ez nintzen hasia argazkiak egiten. Ez, kontua da, Fernando Saunders da Lurriden basuz jolea, eta Rupert Ordorikarekin askotan lan egin du. Eta Ruperren anaia, Jonan Ordorika teknikariak, Fernando Saundersenkin lan egin du ere bai, produkzio lanak egiten eta
eta bar. Eta orduan, behin Ruperren anaia Jonanek ekarri zuen Fernando Saunders bakarkako lan bat aurkeztera, eta Lezon, Donostin eta eman zituen kontzertu batzuk, eta Ricardo Aldarondo kazetaria eta bera Diario Baskokoa garai horretan, gero ni ere Diario Baskon egon naiz baina garai horretan ni Noticias de Gipuzkoan nengoen, eta bueno, Jonanek deitu zigun Ricardo hori eta bioita egiteko elkarrizketa bat Fernandorekin. Eta tipo oso gustora gelditu zen prentsan agertu zen elkarrizketa, gero nik ere kronika bat idatzi nuen, Fernando Sandersen kontzertuaren inguruko. Ez dauka ezer ikusirik Lurrinen musikarekin, por cierto, da más Stevie Wonder eta hola soul soft eta bueno, eta eskertuta zegoen guk emandako atentzioagatik eta santzigun. Lurridekin etortzen banaiz, jotzera, abisatuko dizuet eta kamerinora pasako zaitu. Eta, bueno, hitza eman eta bete zuen. Eta, bueno, ara jitsi ginen, kamerinora oso beldurtuta geunden, zen, guzton malas pulgas, no? Omen ditu Lurridek zituen, eta, bueno, ez zigun kasu putarik egin, egia esan. Han zegoen oinutxik, sofa batean, zumo batzuk edaten, izan zen kontzertuta gero. Eta, ni ez naiz bat ere fan nolako grupi eta, ez dakit. Mitomania hori. Mitomania horri heltzen diot eta, ez du goztoko, ezta? Baina, ostia, Lurrid, eta orduan eskatu genion argazki bat egitea berarekin eta ez zuen nahi izan. Utzi zigun, berari argazki bat ateratzen antzegoen beste lagun batekin, baina ez berarekin agertu, ez dakit, bueno, eta sin más. Eskua eman genion uste dut, placer bat izan da, sekulako kontzertua eman duzu, eta eragia da, nik oso gustora ikusi nuen bere ibilbideko amaieran, eta bueno, mitoarekin topaketa bat, ezta? Izan zen, polita izan zen niretzako, eta disko batzuk sinatu zizkian ere bai, ez dakiz liburu bat, bere kantea biltzen dituen, bere letrak biltzen dituen liburu bat erusi nuen aspaldin eta grabanu eta sinatu zian. Hirugarren abeste aukeratu duzuna, Rafael Berriorena izan da. Uste dut hau oso berezi izango dela zutzako, bai, ez dakit abestia bera, baina bai Rafael Berrioren figura guzti hori. Hori da, justu orain bete dira 2 urte zendu zenetik, justu pandemia hasi eta egun batzuk geroago izan zen, eta gelditu ginen denoak txuntituta, bagenekien gaizu izegoela, baina, bueno, ez dakit, inoz ez duzu espero hain, bueno, ez dakit azkar edo, bueno, pandemian garaian egon da, etxeen barruan eta ezin izan genion aurrik egin, pizkat egoera erlasatu zen arte, ezta? Eta, bueno, hori, ezin izan gelditu ginen zer egin ez genekiela, ze pentsatu nik, kostatu zitzaidan denbora pilo bat berriz ere bere kantak entzutea, zen ez dakit, beldurra nion momentu horri, eta ezin sinistu, ezta? Ja, ez zegoela, eta ez zenuela inoiz, ez dugula inoiz topatuko Dabadabako pasilloan edo Bukowski zen, edo elkarrizketa, Rafaari elkarrizketa egitea zen, munduko gauzadik onena, dana butadez betetako elkarrizketa, esaldi ingeniosoak, salidas de tono, zan tipo bat mundiala. Goratzen naiz, hori, hil eta ordu gutxitara, Juan Luis Etxeberria kazetari eta lagunak, Giorgio Basmati, da artista gisa, idatzi zuela Rafael Berrio zela gertuenik ezagutu duen genioa, eta, ostia, akaso egia da, zen hori, berarekin egon gara, trabak edaten, elkarrizketa egiten, nik promo argaziak egin dizkiot, txarlak izan ditu, gaueko ordu txikietan, eta gero horren gainetik, horren guztiaren gainetik, ze artista puskatzen, ze letragile, ze musikari eta ze artista, maieskuletan. Las viejas ciudades donde es grato vivir, la umbría de los parques bajo el cielo de abril,
las calles fulgurantes y el despoblado yerto. Todo lo he visto, de todo me acuerdo. Horrekin kriston distantzia daukagu eta aipatu ezin bezala ere bere izaera eta bere izaerarekin ez dago inun garazorik ez, baina bazen distantagoa edo bentsat hor egon zinetenean kamerinoan zenuden berekin solasaldia guzteko eta kasunetan da erabat desberdina gertutasun horregatik eta zuentzako. Ez nuke esango laguna ginenik ez da... Baina bai, kontaktuan bere bizitzako azken 10-12 urtetan kontaktu estua ere ez nuke izango, baina kontaktua izan genuen, kazetari eta artista gisa, ezta? Nik hori asko bere kontzertuak kubritu ditut askotan, bere proiektuei buruz idatzi ditut, Fantasma Mursegorekin, Elena Setienekin ere egin zuen gauza bat, eta Josua Irazokikin Zioranen ingurukoa zarzuela bat egin zuen Angela Molina eta Jose Rasenperena bere lagunarekin eta kolaboratzearekin. Eta, eske asko, claro, ni kasetara bizela, bai Noticias Gipuzkoan, bai diario askon, asko idatzi dute bertako artistei buruz, ezta, eta, Rafa zen handienetako bat, osea, ez dakit, monumento bat ibarko genioke, edo ez dakit zer, batzuek esate dute kale bat Sordiola, Donostiak, eta, ez dakit, baina egia da oso tipo funtsezkoa dela, osea, ez du parekorik Espainia mailan, behintzat, osea, gaztelaniaz, nik ez dakit, ze artista esango nuke. Nik ez nuke beste artista bat aurkituko, bere mailan dagoenik hori letrak egiteko gara, eta gero nola antzesten zuen, nolako jarrera zuen eszenatokian, bere gestualidade guztiarekin eta ahots hori hain berezia, ezagik, ezin da ordezkatu, nik asko falta botatzen. Beste gai batekin, lagun batek esan zidan bezala uste dute, esaldi hori ondo atorrela Rafaaren hau esplikatzeko, hain tangiblea diren intangiblea zela, ez? Hain gauza tangibleak dira, esan duzu, bere letrak, bere mugitzeko moda baino, hori dena juntatzen denean da zerbait intangiblea zeukala aura bat. Netzako artista aura zeukan. Osa, zuk ikusten zenuen, nahiz eta hori gaueko ordu txikitan egon, ikusten zenuen bere barbur zikin horrekin zijoan eta bere barre algara horiek eta ez dakit, oza, zan tipo bat ateratzen zen eszenatokia eta, zeukan arriskuaren arteko zerbait, gero komedia kutsu bat ere bazuen, ez dakit, oso tipo berezia. Osea, esken niretzako esan bezala ez du parekorik eta gainera badago gauza bat asko gustatzen zaidana hitz egiten garen honetaz, ezta? Nik hau esan dut bera hil baino lehen. Aldarrikatu dut hil baino lehen, orain zen badirudi hori tipoa, alako figura bat hiltzen denean, denok hasten gara laudirioekin eta ez, nik hauek komentatu ditu lagunekin, ez dakit pila bat aldiz, tipo hau, eta berarekin kolabatu duten artistek ere flipatzen zuten, nik kalkulatzen nahi, Elena Setien etorri zen Danimarkatik, hasi zen berarekin kolaboratzen, eta zein da tipoa, non zegoen gordeta, pasada bat, ez da, eta gainera ze almena zuen, asko gustatzen zitzaion, berak baino asko zere gazteago zien musikariekin jotzea, eta kolaboratzaile rekrutatzen zituen oso gazteak, eta, hori izan bere artea elikatzeko modu bat ere, haiek ikasten zuten berarekin, eta berak ere haiekin asko ikasten zuen. Eta Juan, ari gara izketan Rafari buruz, esan dugu bakarra den artista badela, Segi genezaken pila bat honi buruz izketan, baina denbora ere ate joka daukagu, bakarra den artista batetik, bakarra den beste artista batera jauzengo dugu, gaur entzungo dugu azken abestirako. Tom Waits. Bai, Tom Waits. Zakit, batzutan hori, tipo Isla Desierta, no? Artista Isla Desierta, igual bera izango zen, ezakit. Buruan pistola bat jarriko baliate, aukeratu barezu diskografia bakarra eramateko Isla batera, igual Tom Waits izango zen. Oso kutiuna den artista da, gustatzen zait bere doinuarekiko duen talentua, gero hori zarata
ateratzeko, disonantziak, osea, eske dauka, dana dauka, zera bat telurikoa, etnikoa, rocka, bluesa ere asko dauka, blues primitibo horretatik asko dauka, eta bueno, eske ez dago horrek ere, bere munduan ez dauka parekorik, eta bai, Tom Waits uste dut, institutuan ezagutu nuela, han zegoen lagun bati esker, Julio izena zuen, eta zinta batzuk utzi zizkian, kasete zinta batzuk. Gainera uste dut, bera nahi erenak zirenak. Eta The Black Rider, entzuten ari garen abestia, bai, diskoa ere ala zuen izena. Eta da, igual nire gogokona da, The Black Rider. Eta atxundituta nintzen, eske, gainera William Burroughsen letrak zituen, diskoak, Robert Wilsonen antzeslan baterako soinu banda edo zen, eta bueno, hasi nintzen arakatzen eta txundituta gauzi nindun. Gero, Smoke eta olako pelikulak ere, Innocent When You Dream ezakira besti hori ezagutzen duzun baian nintzela da, Smoke pelikulan, Wayne Wanen Smoke pelikulan agertzen den soinu bandako kanta nagusia, eta bueno, Liburuden da zuen tipo batek ere, altzan Liburuden da zuen tipo batek ere asko gustuko zuen, eta berak ere utzi zizkian zinta batzuk, eta bueno, gero jun nintzen, ja nire lehenbiziko lanak izan nituenean, eta ja diru apur bat izan da bere disko guztiak ditzen nintzen, eta bueno, diskografia igual da, artista bakarra diskografia guztia daukazuna. Bai. Eta ez daka diskografia txikia, ez daka laburra. Eta batzuk erosten nahi naiz orain, batzuk oso gutxi zen garestiak dielako, baina vinilozko diskoan. Eta, bueno, zer esan. Donostia etorri zen 2008 urtean, eta izan zen gainera, nik beti esana nuen, noizbait, oso gutxi atera da kontzertuak ematera, ez dakit, gira batetik urrengora arte, denbora pilo bat pasatzen zen, ezta? Eta nik beti esaten duen, Europara etortzen bada, joango naiz ikustera, noizbait. Joan behar dut. Europara, Amsterdamen, berak Berlin asko gustuko dugu, ezta? Eta, bueno, nik hori erabakitan neukan. Eta batean, hori, Noticias Gipuzkoako reakzioan nengoela, arratsalde batean, nik ja sekzio guztia neukan ja osatuta, publikatzeko, eta iritsi zen Getin promotorak bidali zigun albiste bat. Tom Waitsek kontzertua egingo du Donostian uztailaren 12an, uste dut zela. Gelditu nintzen, ordu erdi edo, zer egin ez nekiela, guztiz geldituta, ezin nuen errezionatu. Eta, bueno, karo, gero zaidatzi behar izan nuen albiste hori, aldatu nuen sekzioaren kultura saileko sekzioaren irikiera, beste gauza batekin, honekin hasteko, ez da, Tom Waitsen albistearekin. Eta jo nintzen ikustera, eta jo nik hori, hau da, gehien maite dudan artista, eta erabaki nuen argazki makina ez eramatea, bere kontzertua zen, disfrutatu nahi nuen hasieratik amaiera nio. Erabaki zaila izango zen, ez? Oso argazki ateratzeko moduko pertsonaiare bai. Ateratzen tipoa, gainera, kanta hau, The Black Rider kantak, zirkoaren munduan girotuta dago, ezta? Eta estenatoki hura ere, Donostiara ekarri zuen, bira horretan ekarri zuen estenatokiak ere asko zuen zirkotik, ezta? Eta tipoa agertzen zen, eta estenatoki txiki baten gainean egotzen zen, argi bombilla txikiekin atonduta, gero hautsa zeukan, eta tipoak olako zapatarekin lurra kolpatzen zuen eta hautsa ateratzen zen eta argiekin agertzen zen, esan kriston imagineria zeukan tipoak. Eta nik, egia esan, amurro ematen dit, baina ez naiz asko akoratzen, egin nerviosoa nengoen, eta uste dut norbaitek grabatu zuela kontzertu ora,
eta gordeta izango da. Norbaitek plan destraperlo, baina gustatuko litzake noizbait topatzea. Norbaitek izango du etxean ondo gordeta, baina bueno, aber noizbait eskuratzen dudan, baina izan zango gozamena, zuzenean ikustea eta hori. Espainiara etorri, estatura etorri eta lehenbiziko aldia Donostian egin zuen kontzertua. Gero Bartzelonan ere, eta gero ja Europan beste batzuk eman zituen, baina uste dut estatuan bakarrikan Donostin eta Bartzelonan. Bartzelonan bi gau edo. Pentsatu nuen, ara joatea Bartzelonara, baina bueno, gelditu nintzen Donostiko emanaldeekin bakarrik eta bueno, ez dakit komentatzi dizuet, ez da artista oso erraza, azteko, baina gero, entzuten baituzu bere hasierako diskoak, oso, da crooner moduko bat, piano eta hotsa, eta hots oso grabea, oso ronka, entzun duzuenez, eta bueno, mundu bat, deskubritzeko mundu aparta da. Bai, horre ere baditu ez, disko errexagoak, disko zailagoak, ez dakit, orduan zu gomendatzen zu, bintzat, The Black Riderrekin hasi daitekela, aurreneko aldiz. The Black Rider da arraroa da, eta Bomb Machine, eta igual, hasierako, baina, bueno, horiek klasikoagoak dira, bere ahotsa aurkitzen ari zen, edo bilatzen ari zen garai horretan, hori, ez dakit, noiz hasi zen, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan, edo, eta handikonak, eta diskorik ez du publikatzen, tipoak, orain dago zinema egiten ari da, eta jo nahiko aktore hona zen, aspaldi danik dabil, Coppolarekin hasi zen, Cotton Club eta olako pelikuletan, eta Cohen anaiekin, ibilia da, orain Paul Thomas Andersonen azkenean, Licorice Pizzan ere agertzen da, eta paper txikiak egite ditu, ez du inoiz protagonista bat egin. Protagonista oso bat egin, baina oso aktore ona da, eta daukan pinta celebre horrekin oso pertsonaia astezinak egite ditu. Basi dugu saia hau esaten azken aldiz musikatik zinemara egin duzula jauzia, eta horrekin bukatuko dugu, Tom Waitsek ere musika egin duela jauzia, oraintxe bertan entzungo dugu abesti hori, eta benetan mila esker, Juan, plazer handia izan da. Bale, ez plazer handia izan da, eskerrik asko honea ekarritzanagatik eta hain goxo egoteagatik. Come on along with the Black Rider, we'll have a gay old time. Lay down in the web of the black spider, I'll drink your blood like wine. So come on in, it ain't no sin, take off your skin and dance around in your bones. So come on along with the Black Rider, we'll have a gay old time. Got me right. Hey, hold on there, little shaver. Have your tickets ready. Under 12. You just come on along, ankles away with the Black Rider. I'll drink your blood like wine. I'll drop you off in Harlem with the Black Rider, out where the bullets shine. And when you're done, you cock your gun, the blood will run like ribbons through your hair. Just come on along with the Black Rider, we'll have a gay old time. Farm select, have your tickets ready. See the dog face, boy. Hey, little shit. Well, just come on along with the... Naiz irratian, bigarren kafea.
Baserritararentzat iluna barra dena ostantza izaten da, lehorrera datorren marinelarentzat. Une hartan heldu zen gure gizona. Aspaldidanik, 40 urte luzeia da, begi bistatik galdua zuen portura. Beraz, esan dezagun, garaiera hartaineko giza seme irtentzela estazioko auzora, potxoslo xamarra eta ia urdin. Dena anodinoa zuen, arropa, aurpegia, piura. Norbaitek deskribitu behar izan balu, adibidez eleberri batean, balizko prozedura polizialean edo epaile baten aurrean, kostatuko zitzaion haren irudia zirriboratzea. Izaki eskorra zen, ia ikusten ez den horietako bat. Bat-batean aurpegi maitatu guztiak etortzen zaizkio burura, eta haien oroimenean berak ezagututako hainbat herrialdetako lurraren usaina, basoarena, zeruarena eta suarena, animalien, loreen eta gorputzen lurrina, usain guztiak batera, autoek eta itsasontziek botatakoak, haien kea, motorren kiratxa, frigituaren atxona, espaloira botatako fruta ustelaren afoinua. Hala eta guztiz, hemen, bere herrian, usainak, benetako usainak dira berarentzat. Gatza, airea, arrain lehorra, lur bustia, pikea, algak eta ura daude. Usainonak. Lehen aldia da herrialde ura usain berezia duen zerbait lurrin bihurtu dela berarentzat. Faltan botatako usain multzo horrekin liluratuta dago. Bihotzaren sakonean, leku hartara itzuli ahal izana eskertzen du. Dena usnatuz lo gelditzen da. Ez du ezer ezagutzen, alegia. Garai batean buruz ekizkien tokiek eta toki izenak desagertu dira. Larreak, arrobiak, labarrak, arroka tokiak, baserriak eta bordak kaleak, bidezidorrak. Hiru Arriandieta, Bizkarraga, Igarategi, Izustarri, Arizmendia, Izpurua, Maluzarreta izen haiek, ia bere buruan besterik ez daude. Itzuleraren inguruan, nostalgiaren inguruan, herri mina, oroi mina, gauz asko nahazten ditu irakurtzen ari garen ostantza lan honetan Fito Rodríguez Bornaetxeak. 17. nahi danez proiektuari buruz hitz egin diogu entzuleari, azken asteetan, eta atal horietako bat, 17. hori osatzen duen 16etako bat da, ostantza, eta inguruan aritzeko Fito Rodríguez Bornaetxea dugu telefonoaren bestaldean. Arratsaldeon, Fito. Kaixo, berdin. Bueno, nostalgia, usainak, itzulerak, mina, bada hor bidean utzitako zorretik eta itzuleran zorroiek argitu beharretik, amodio arraroak eta gorroto xelebreak. Denetarik bildu duzu ostantza honetan? Bueno, bai, gauza bada, noski, literaturan kontatzen dana, alegia informazio hutsa edo historioa, eta beste bada horren azpian dagoena, nolabait helerazi nahi den mesua edo gogoetarako bidea. Eta zuk ondo harrapatu duzu, noski, hemen kontatu egiten da, errefusiatu politiko baten itzulera herrira, Zumaiara kasu honetan, eta hori da historia, nola aurkitzen duen bere familia, bere lagunak, kitatu beharreko kontu zarrak, eta egoera berri batean, bizitzeko premia, ez? Baina hori da, nolabait, informatu egiten dana, edo horretarako datuak ematen dira, nungoa, eta sensazioak eta horren azpian dagoena da, malenkoliari buruzko nolabaiteko meditazio bat, ez? Eta hor, nik uste dut, eskerrak beti historia eta memoriaren artean historia hautatu duela,
ikuspegi global batean eta arrazional batetik eusteko gertatutakoari ez, eta memoria pizkat baztertu indula, eta bueno, atzean dagoen jarrera intimoak eta ez direla aintzakotzat hartu ikuspegi ezkertear hortatik, ez, eta nik hori gainditu nahi izan dut, nolabait ezintasun hori frogatzen alde batetikan ideien azalpena baino gehiago agian sentimendu edo atzekimenduen historioa egin behar degula, eta horrekin batera pues saiatu naiz kokatzen borroka berrien azalpena eta zentzu hortan persona batek bere bizitzan, bere memorian gorde dezaken ura gainditzen, kontutan hartuta persona hori ez dela persona bakarra, ingurua ere badula, eta inguru horrek badula bere historia propioa. Orduan, gizon horrek bizitutakoa kokatu egiten da ikuspegi zabalago batean. Eta ostantza baldin bada iluntze modu bat, bere bilobaren bidez aurkituko dugu egun senti berri bat. Alegia, borrokak eta bizitza igrela bukatzen zentu personalean, nolabait horri eusteko ikuspegi zabalago behar degula, behar bezala ulertu alizateko. Itzultzen den aitona, teles edo beltza, eta ilobaren artean gertatzen da, kontakizunean, gozotik ere baduen harreman bat, eta ilun nabar eta argi horren artean, gertatzen dena ere, zertxo baite kontatuko dugu, zure baimenarekin Fito jarraituko dugu, liburuaren pasartetxo batzuk entzulekin elkar banatzen eta euren inguruan hausnartzen. Jakina, mi esker oso polita da hori beste batzuen ahotzan entzunari izatea. Ez dakit zure amak besterik egiten ote dakien, baina dilistak behintzat bere amazenak bezain ongi prestatzen badaki. Ez aipatu orain ama mesedez, behartzenean, bera joan zitzaigunean, zu jadanik alde eginda zeunden eta zu gabe hiltzen. Eta ni bera gabea izu, niretzat etzen gozoa izan. Aitzitik alde egin behar izan nuenean, enuen aukera handirik izan inorrei azalpenak emateko eta gero berandu egizan. Bai, eta orain berandu ere bada. Utz dezagun gaia. Nik ez dut gaia atera behintzat. Altxuna, txoixorik emango? Bai mutiko, arezak nire alasai, niri etzidako nik egingo. Elkarrizketa hauetan gertatzen da, hausnarketarako muinetako bat, baina hausnarketa zuzenak ere, baditu ostantzak, esaterako honako hau. Nik ezin nian hemengo egoera jasan, kontrolak toki guztietan, izua eta tristura, jendeak etzian lasai hitz egiteko adorerik, bakoitzak bere etxean gordetzen eta lagun artean ere mesfidantza nagusi zuen, baina nik kamiseta gorria baino gehiago nian herritik jasoa. Horrek eraman indian erbestera, adiskidetasun faltak, giro doior bezain hotzanak eta kritikarako gaitasunik ezak. Herri domestikatua bihurtuta geundean, frankismoarekiko haustura edo sistemaren erreformazuan orduko bidegurutzea, eta nik beti bezala bide okerra aukeratu nian, nonbait eta ordainarazi egin zidaten. Aipatu bezala Fito malenkoniatik du asko, baina kritika politikorako tartea ere badago edo osnarketa politikorako ere. Bai, bueno, horiek alde batetikan daukagu 89 aurrera, nolabait sozialismo erreala edo Berlingo harresia erori zenetik aurrera, Fukuyamak esan zuen historia bukatu inda, ez? Eta beraz errelatu handi guztiak bukatu indira, nik, fragmentazioa besterik ez dator, ez dago idazteko ere novela handietarako tokila, hori guan ez gaude modernian ostean edo postmodernismoan, ez? Orduan, nik errelatu txikien bidez, heldu nahi izan diot,
osotasunaren deskripzioari, errelato handik egin gabe, nik uste aukera gehiago daukagula eta kokatzeko, hola, historiaren amaiera ez dagola, borrokak ez dakar historiaren bukaera, handik irteteko bidea baizik. Alegia, borrokarako aukerak marrastu egiten dizkigu eta erakutsi egiten dizkigu bestelako eremuak, bestelako borrokak, bestelako arauak ere borroka hori eraman alizateko. Eta horre guztiak eraldatu egiten gaitu. Gu, persona bezala, eta baita ere gure eraginen bidez bizi dugun mundua ez. Hor badago, ez dakite ezagutzen Oten Teseoren itxasoaren historioa, ez? Alegia, Teseo atea zenen eta hori da nolabait ostantzarekin erreflejatu nahi izan dudana. Teseo ateatzen da bere portutik juten da bere barkoan eta bidean mazta puskatu egiten zaio eta jartzen du mazta berri bat. Gero baita ere, karela ere, gaizkita aldatzen berdu, eta brankarekin ere arazpat badu, eta gero baita aktifaia ere azten da gaizotzen, eta berak aldatzen behar ditu, berekin dihoaztenak, lema ere izorratzen zaio, orduan, voltatzen denean urtepasandoren Teseo bere herrira, bere barkoarekin, bere barkoa da, baina ez da atera zen barko berdina izan arren, ez? Eta bera ere ez da berdina, noski, Orduan, hori da aurkitzen duguna gure Teseo, gure teles honengan, ez? Ostantza honetan, portura bihurtzen denean, marinelen antzera, ostantza baita, marinelek ikusten duten iluna barra, eta ez guk lehorretik ikusten dugun arratzen bukaera, ostantza horretan gure teles Teseo bezala da. Barkoan, barkorik ez du, baina Teseo bezala ez da atera zen Teseoa. Teseo, delako hori. Eta bidai horretan asko gertatu zaio telesi, edo gutxi, ze entzun. Asko pasatu zaite eta ez zaite zer gertatu. Orduan, etxekoekin egoteko etorri zara? Bai, batez ere. Pozten hau entzuteak. Horrek esan nahi du etzarela garaitua izan. Nik uste nuen etzinela joango. Bada ikusten duzu, ni joan nintzen eta zuk hemen jarraitzen duzu. Eta hori ez dio inoiz nire buruari barkatuko. Itzulera horretan berdeskubrimentu asko daude, ze norbere itzulerak sortzen ditu nahi gabe fito besteengan joan ez diren hoien inguruan ere halako itzulera, ez? Bai, honekin aldarrikatu nahi dut kontrasanen balioa, ez? Hor ikuspuntu kasi fenomenologikoa da, eta hausasko erabakiak hartzen direla, baina gero erabateko erabakiak bihurtzen direla, guretzako egoerek aldatu egiten gaituztela, eta batipat narrazio honetan personaiek, lehen esaten duen Teseoren adibide horrekin, personaiek aldatzen dihoazte. Alegia, personai bakoitzak badu bere bilakaera, eta haien arteko harremanak ere aldatuz doaz. Orduan, berriro ere ikuspegi malenkoliatxu hortatikan esan genezaken, hau ez dala dolua, ez da ezer galdu, baina gauza asko galdu dira bidean. Eta orduan, nola kontatu hori, nik aurre ina izan diotorri, azpaimarratzen alde batetikan kontatzearen zailtasunak, baina baita ere kontatzearen ahalmenak. Alegia, kontatzearekin batera, badaukagula narradore oro jakile hori gainditzea, eta orduan nahaztu egiten direla personai ezberdinak, bakoitza bere ahots propioarekin, eta fragmentazio honetatikan aurrera horrek ez du esan nahi erabateko individualismo batean jartzen edo sartzen garenik, baizikan eta errelato txiki hauek aukera ematen digutela
osatzen juteko norberaren historia. Eta harremanen artean aipatu du lehen ere hemen gertatzen dena, Atxona eta Bilobaren artean, eta tira, spoilerrik ez dugu egingo, baina horren inguruko zatitxo bat ere ekarriko diogu entzuleari. Bilobarekiko harremana berriz estutzen joan zen. Ni konfinamendurako agindua etorri aurretik bizitzeko toki bat edo beste bilatu arren, enuen taxuzko zer aurkitu eta Anamariren etxeko peioren gelan geratu nintzen, hala beharrez. Biok egunero kigon gariketak egiten ohitu ginen elkarrekin, baina alere nik ikazitzegin arren ark zukaz jardesten zidan beti. Nik pena nuen zeren herrian ikaren desagerpena nabarmena baitzen oso. Jendeak euskara ezagutzen zuela begibistakoa zen, baina erabili aldiz ez asko. Guk euskal iraultza nahi genuen, eta ordainean haren involuzioa ari ginen bizitzen, lutsi lekuko. Bilobaren eta nire gazte eroen garaiko sentimenduen artean ordea, sintonia bazegoen, gero eta estuagoa gainera. Kaixo Atxuna, zer moduz etxean? Frantsesa hobetzen ari nauk erositako Borgesen antologia elebidunari esker. Badakik, etien dela butiren lagun minazuan, Jusoren Genebako etxetik gertu zagok Borgesen bizitokia izan zena, kale nagusian. Ni Plain Palace plazaren inguran ari nauk bizitzen, Getariako Arantxak, Reginaren eta Juanitaren laguntzarra biletutako toki batean. Bertako azoka zaharrean denetarik lortzerik bazagok, patatetatik berokira, bigarren eskuko txirringatik, bigarren irakurketa merezi duten liburuetara, eta unibertsitatea ere bertatik bertara zeukeat. Handik oinez, artisten herriskara, karuxera erraz iristen duk. Zuetako bat bihurtuko nauk Atxuna, Courage. Bueno, Fito, idatzita dagoenaren, literaturaren eta honek esan nahi duenaren artean gu ari gara etengabe, literaturara eta zu handik aratago dagoen hortara, eta literatura hontan, ostantzan, badago garaipen txikirik eta ez dakit, esperantzarako biderik ostantza horretan, esaterako, bueno, Bilobaren gutun hori, nun aitonaren berreskuratu eta ari horrela egiten dion, ez? Ez dakit. Bai, eta egiten dio kanpotik eta idatziz. Alegia, ez, eta gaina, bueno, ez beharko zen bezala, baina, bueno, dozein modutan ere, hor badaukagu, bai, nolabait poeten aldarria, alako bohemio, aventurero, militante clandestino, antiburguesak eta zea, horren aldarrikapena, pues, Baudelaire izan zana, ez, eta bueno, oraingo gazteeroak, ez, ark izan zigun bezala, ez, eta, bueno, poeten edo bohemio, edo aventurero, edo militante clandestino honen aldarrikapenekin batera, pues, hor irakurtzen dakinak ikusiko du Borges horra saltzen dela, karo Genevan daude, baina Borgesen literatura azkenean baita ere literatur laburra da oso, nik esango nuke Borgesek ez zula alako liburu mardulik egin eta bere liburuak azkenean izaten dira narrazio ezberdinez osatuta edo poema txiki osatuta, alegia Borgesek egin zuen alako novela ondietatik dena eraman ipuin edo narrazio laburretara. Eta hor dago bere ekarpena eta hemen ere hori azpimarratu egiten da, ekarpen hori alegia narrazio txiki batean aukera badagoela behar bezala lantzeko literatura eta bueno, bere txikian proposamen estetiko gertuko haren bidez, gure bizitza hobeto ulertu ahal izateko eta gozatzeko modu bat, ez.
Bueno, hausnarketa honek guztiak gaur mendik ordu gutxitara, arratsaleko 7:00 izango du halako aurkezpena, irakurketa dramatizatua osatuko duzuelako. Arratsaleko 7:00 Zumaian Olatzbiobidek zuzendu eta Inazio Tolosak eta Esti Kurielek antzestuko dute. Eta Lizar Tolosa ere bai. Inazio eta Lizar Tolosak hori da, biak eta Esti Kurielek ere antzestuko dute. Bueno, bertan aipatu dugun ostantza honen irakurketa dramatizatu osatuko dute. Arratsaleko 7:00 Fito. Eta baina nik, prestatu dugu hori nolabait jendeari erakusteko nundikan norakoa. Baina eskertzen dut zuek egindako lana, besteak beste hor zuek hautatu dituzuelako guk erabili izango ez ditugun deskripzio batzuk. Zen azkenean gure materiala funtzean izaten dira elkarrizketak. Eta orduan hor galdu egiten da atmosfera osoa. Eta horrek ekarlezake nolabait ikuspegi eskematiko egia. Alegia, jendeak igual entzun eta ikusi egingo du, eta pentsatuko du irakurri dula, ez? Baina ez gauza ezberdina da. Zuek irakurri duzue, eta irakurri dituzue haietatik alako deskripzio batzuk gaur azalduko ez direnak, ez? Orduan, honekin esan hurbilketa badala gaur arratsaldean egingo duguna, nik uste bere garrantzia ere badula, lan oso polita egin du Olatzbiobidek, beraz, ez da irakurketa soila, egingo dugu hurbilketa dramatikoa, eta dramaturgia elementuak ere badaude, bestartean musika sartuko dugu. Baina hori ez da irakurtea, eta hau idatzita dago norberak bere kasa irakurri ahal izateko. Orduan zuek egin dezue, eta eskerrik asko. Eskerrik asko bazuri, udalbiltzako begunean irakurtzeko aukera baduzue, nik onartu behar dut, gaur goizean eta Fito hori ere jakinarazi diot, irakurketa amaitutan malkoak nituela begietan, eta ez akaso idazketak malkoak bilatzen dituelako, baina badagoelako hor, hainbat harremanetan eta nostalgian konektatzeko aukera, eta konektatu ezkero irakurketa zinez ederra suertatzen da. Fito, agurtu aurretik, Bilobak Aitonari esaten dio, Kurax, Borgesen inguruan ari dira eta Borgesen epitafioan ere esaten du. Ez dezatela beldurrik izan, nonbait, Kurax hori edo adore hori eskatuz, guk ere zuri hori esango dizu agurtu aurretik, Kurax eta jarraitu gu pentsarazten eta guri buruak eta buru barrukoak estutzen. Eskerrik asko, horre badago hitz joku asko euskeraz, baina beste adibidez frantzez ere bai, eta horietako bada Kugaz Kaguz. Kaguz da herria, hain zuzen ere poeten eta margolarien herria, hor Genebatik oso gertu da ona, oinez juten da, Kaguz, eta Kugaz da, aurrera, animo, indar, eta hola, Bilobak Aitonari esaten diona, ez? Orduan, bai, harrapatu duzu beraz, oso ondo. Fito Rodríguez Bornetxea, mila esker, kakapila gaurkorako, baina batez ere, entzuleari irakurketa hortara gonbitea luzatuko diogu, eta irakurri ezean, gaur Zumaira hurbildu nahiko balu, bertan izango zarete, seguru, erakusketa edo ekitaldi ederra plazaratuta. Izan ondo, Fito, mila esker. Vale, mila esker zuei. Vale, adio. Mikel Azpirozi lapurtu dizkiogu doinuak, Fito Rodríguez Bornetxerekin aritzeko Islak diskotik gura aurkezten egon ziren hementxe, Carlos Arantzegi, Lutxo Neira eta Mikel Azpiroz bera, gure piano zaharrean, eta gaur elkarrizketa akustikoan
bestelako gonbidatua dugu eta segituan aurkeztuko dizuegu gainera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iranak bete ditut, ez diot inori ezer zor, bakarrik bizitza. Enarak itzuli dira lanarekin abiatu zuen Sergek bere bakarreko ibilbidea, 2019 urtean. Enarei ez ezik munduari zo dago oraingoan Serge bere leiotik. Talaia horretatik begira ikusten duenari idatzi eta kantatzen dio leiotik mundura diskoan. Nostalgia, mina, bizitzea bera. Eta argiprintzak, esperantza, bizitzea bera. Bizitakoak nahikoak izan ditut, akaso gehiegi. Aspaldi izan genuen bigarren kafean Serge, enaren itzulera horri buruz hitz egiteko bigarren denboraldian. Eta gaur, bigarren kafea hartzera etorri da gurera, disko berria eta gitarra besapean. Ongi etorri Serge. Arratzaldeon. Arratzaldeon. Ez dugu beti esaten, baino tarteka esaten dugu, gertatzen denean eta maleta preskantu hau eta Sergien disko hau desentetan entzunarazten digu gure entzulei eta bide batez, batetan entzun duzuen kantu honen atzean dagoen sortzailea xautuko dugu eta zukutuko dugu, hemendik arratsaldeko 6etara bitartean. Euskarri izan den familia, ez dut nahi mindu. Serge, gaurko saioan, justu elkarrizketa honen aurretik, malenkoniari buruz hitz egiten aritu gara Fito Rodriguezekin, eta nago, malenkoniatxu edo jarraitu dezakegula zurekin ere, ezta? Disko honek badu hartara nahiko malenkonian ere ustez. Idazterako orduan edo ez nengoen nire momenturik onenean, eta igartzen da, azkenean zuk idazterako orduan edo, zure kezkak eta zure barruko kauso guzti horiek ateratzerako orduan edo, nola sentitzen zaran irakusle gehiago bat zara, orduan ez da oso malenkonia txua da diskoa bai. Eta gainera, erakusle hori disko hartu eta buelta ematen behar fisikoan hartuta, izen buruak ikusitaren nabari da, pista bat ematen dute, aintzira izoztua, dena itzaliko bagenu, gordeitzazu malkoak, bizkat izen buruetan ere badator pista bat zer topatu ezakeen jendeak. Behar bada bizualki edo fizikoki, portadarekin, azalarekin edo, ez du ematen behar bada hori, baina izenburuekin hor igertzen da, barruan badagoela hor zeozer minduta edo, ominari buruz idazteko zeozer dagoela edo. Bai hori da, azala bera nahiko argitsua da, ez dakidan esperantzara kondenatua gaudelako ere, eta esperantza beti dagoelako naiz eta gu onenean ez egon aipatu duzun bezala, baina esperantza beti dagor. Nik uste idazterako orduan edo beti esperantzari ere idazten diot, ez dela ez nuen idatziko, baina gainez azalarekin komentatzen ari ginen horrekin edo koloretsu horrekin edo bizipoz horrekin, ematen duen bizipoz horrekin edo behar bada izan zen konfinatuta ginen momentu horietan ez da nire alabak egindako marrazki bada. Eta nik berez egoten nintzen leiotik begira, leiotik idazten dituen kantuak, leio baten, ezta? Eta hortik, banekien leiotik mundura edo izenburua izango litzatekela egokia edo. Eta hartara ikusi nuen, zegoen
izozkailuan, nire alabaren marrazki bat. Eta marrazki hori, egun bat ikusi eta, ze polita da, urrengo nean berrirota, bapatian, esan nun, ostras, leiotik mundura, eta marrazkian azaltzen dira, hor leio pila bat, koloreak, eta esan nun, bitu, badakit nire urrengo diskorako zen izango den azala, ez da? Izenburua banekien azala ez, eta bitu, azkenean dana etxean gehatu da, eta horregatik dauka nezako xarma izenburuak baita azala ere. Gaina streaming bitartez jarretzen gaituzten entzulek ikusten ari dira azal hori, eta hori aipatu duzunagatik izenburu hau leiotik mundura, ez da soilik metaforikoa edo, zuzenean zuk leiotik begira izinela joan zinen sortzen abesti hauek. Itxialdian bertan zen? Itxialdian bertan, lanik gabe geratu nintzen, eta nire kezkak azalarazten hasi nintzen, eta azkenean terapia modura hasi nintzen idazten. Eta terapia hori edo, disko baten borobetu zen. Horratik leheno nion behar bada ez nengoela nire momenturik onenean, eta baina horrela zen, azkenean hor nengoen itxialdi horretan edo, mundikan pixkat amets gaizto bat izango balizu zela, eta hor, nengoen, leiotik mundura begira, eta kantuak idazten. Horrela zen. Beraz, horrelako abesti intimoak izan da, ez soilik intimoak izik eta oso pertsonalak, ja gaur egun itxialdia ez dago, leiotik ikusten duzun mundu hori zerbait desberdinagoa izango da? Bai. Zorionez hori alatu zen eta berriro argia ikusi nuen, ezta? Egia da askotan kantuak abesten ditudanean idatzi nintuen momentu hori islatzen didatela niri edo, ezta? Eta ahaztu beharreko gauzak ez dira, orduan, hor gatuko dira betirako niretzat. Ez esan dezakegu, doinuei eta ere garrantzia dute noski, gaina doinuei grabazioari buruz eta geroago helduko diogu, baina badela bereziki mezuari edo bentsat letrari edo sentimendu hoiei garrantzia handia hartu duten, garrantzia edo pixua handia duten disko bat. Bai. Egia esan, beti zaiatzen ezkenean, ez bada nik idatzitako kantua hitzak edo askotan, nire lagun Gari Berazaluzeren gana jo izan dut, baina behar bada gehien bat da nik azkenean musika ikusten dut biluztuta izango banintz moduan. Eta biluztasun horretan edo nik uste azkenean hitzak garrantzia handia dukatela. Garrantzitsua da nintzako hitzak izatea ez dakit indarra edo, ezta? Azkenean gitarra akustikoa da eta hotxa, orduan gero zipristintzen ditugu teklatu batzuki, ez dakit, baina azkenean funtsa hori da, ez da rock talde bat, azkenean, eta horrek ere beldurra ematen zidan, eta orduan beti ematen diote garrantzi handia hitzei edo. Gaina hitzei helduta aldaketatxo bat badagoena lehenengo diskotik bigarrenera da, hitz gehienak, uste dut abesti bat kenduta, ametueko puzulak kenduta hor, justa aipatu duzun Gari Berazaluzeren olerki batetik hartuta dagoela, baina eta aurreko diskoa abesti guztiak ere Gari Nazienez, aldaketetako bat hori da. Oraingoan zuk hartu duzula ardura. Bai, honetan lehenengotik bigarrengo aldaketarik handina hori da. Behar bada lehenengoa niretzako pausu handia zen, oso pausu handia zen, eta nintzen kapaz edo nintzen ikusten oso ostakit beldurra nukan. Eta orduan nire lagunari eskatu nizkion, bazitu den hortik poema batzuk, eta kontatu nizuen, bera bazuela hor liburu bat, argitaratu gabeko liburu bat, kajoi azpian, duela 15 urte idatzitako beste garai batzako hitzak ez, beste bizitza bateko hitzak esate zuen berak. Eta horiek erreparatuz egin nuen nire lehenengo diskoa. Narak itzuli dira, gainera, aipatu beharra dago, atera genuela kajoi hori iriki genuenetik, hitzak garrantzia handi bat hartu zutela, eta behar bada, atera genuen diskoa, eta baita liburua ere.
batera aurkeztu genituen, eta bueno, horrek bere bizitza egin zuen, zasketan kontzertuak ematen genituen baita adibidez poesia uztartuz, kantuen artean, eta bueno, oso politakatu zen. Honetan banuen gauzak esateko, esaten bezala, ez nengoen nire momenturik onenean, eta banituen gauza asko esateko, eta bueno, berriro hartu nuen, eta bueno, horrela momentuz, horrela. Gauza bat aitortu behar diogu Sertxi, enarak itzuli dira liburu hori oparitu zigun, lehenengo diskoarekin bizita egin zigunean. Ze sekretu kontatu behar dezen. Bai, eta itxusia da opari bat oparitzea, baina gauza da, entrevista hura egin eta egun nahien bueltan jaio zen Enara izeneko pertsona bat. Baitu. Eta, bueno, aste batzuk pasa ziren, liburu irakurri genuen, bai Goiurik eta bai biok, eta mentxe genuen, hemen Tolosan laborategian, naiz eta entrevista hura, Donostian egin genuen, jasaldian giroan genbiltzalako. Zinemaldia. Zinemaldia, beti gauza bera egiten du. Zinemaldiaren giroan. Zondu jazale eta nik ulertu eta zinemaldia zala. Eta handi denbora batean lagun batek idatzi zu nahizu, irratian zaudete Enararekin bisitan joango natzeizue. Eta Enararen aita nire oso laguna da, eta Enararen ama Goiuriren oso laguna da. Bueno, biak dira bien lagunak, baina bakoitza beria. Eta gatu ginen nula zen, igual, oparitu behar diegu, ez aurrarentzako opari bat, baizik eta gurasoentzako opari bat. Eta liburu oparitu genin, eta asko gozatu dute, beraz, bueno, uste dut, barkatuko digutela bai Garik eta bai Sertxek oparia oparitu izana, ze guk gozatuta gero, jende gehioari da gozatzen, eta Enara txikiak irakurriko du azten denean. Gari da, eta etorriko zaigu kontatzen, da guk arpegi pospozez jarriko du arpegi hola. Eta bitartean irakurriko diot, Hori da. Bai. Zuala oso gertu da, baina ura lertu da. Galdetu behar nizun, ea lehenengotik bigarren gorako aldaketa honetan, bertigorik edo izan duzu, baina agian, ja pixka bat aipatu duzu ez, lehenengoan zegoela beldur gehiago zalako hori, taldearen, erasoren babes hori kenduta, zu bakarrik aurkitzea, eta orain izan da horri jarraipena ematea edo ikustea como hau egin dezaket, hau egiten ari naiz, gustoa nago eta jarraituko dugu bidean. Bai, esan urte asko dira beti nabil hor, esaldiak edo oain telefonuan, baina esaldi etortzen mazaeteo pixkat idazten, beti nabil, erasokin, beti da nik idatzi ditut kantua, baina eta konturatzen naiz, urte bat pasatzen danean edo, baditu dela, geston nahi bat ideia pila bat, eta nondik jo edo, nondik jorratu edo, eta, bueno, hor nabil, gila esan, gainez, horretuko izuet, gainez, egon naizela egun hauetan Garirekin egon naiz, aita izan dela, duela hilabete gainez. Zorionek. Hemendik ambialtzen dugu. Eta, banituen, bueno, nahi nun, lehen adibidez lan egin genuen berak idatzitako gauz batekin edo, ja bazegoen idatzita eta horrekin jolastu ginen, baina nahi genuen kontatu nion behar da nik nituen kezkekin, o nire ideiekin eta egitzen genuen edo biskatola joku bat edo, eta bueno, hor gabiltza, hor nabil pixkanaka, eta gero zeatako da, baina bueno, lehenengo pausuak eman ditugu, horrekin. Horreztegi gauzatxoak datozen, baina gauzatxoak etor daitezke bintzat. Hori, etor daitezke, hori. Akaso urtetan proiektu kolektiboagotan edo talde giroan aritu ostean sormenari dagokionez eta diskoak proiektu bezala aurrez aurre jartzeari dagokionez, bada erresa ez, norberak gitarrarekin kantua osatzeko gaitasun hori duenean, gero galdetuko dizut estudioko lan hori nolako izan den, baina autosufizientzia hori, taldearen eta gaur egungo agenda ajuste horren menpez egoteak errezten du bidean neurri batean, ez? Arrazoi guztiak, azu. Netzako da pixkat horregatik hasi nintzen ere, ez da gitezkenian, lau pertsona mugitzi askotan zailagoa izaten da. Eta orduan, zu bakarka zabiltzanean edo, azkenean, zu zara danaz, eta orduan, zuk gogoa helen baituzu edo, aurrera zeitzeko aukera gehiago eskazu, arrexo dakazu, arrestasuna dakazu. Eta, mila guztarako, zaiatzeko, imaginatu, azkenean, zu bakarrik, gustora, zure gauzakin, zure kezkekin, zure folio txuriarekin, eta arduan, nik horrek eman dit askatasuna, eta netzako gitarrak guztiuk eman dit askatasun hori. Eta, bueno, gustora, hor nabil, egia zen,
ja 3 urte hasi nintzala, 3 urte, honekin hasi nintzala bakarka moduan, baziran, ja, urte batzu nituela buruan hori egiteko, 2008-2009 urtia izango zen, zunun disko bat eta batean esan nun, ze guai izango zen, oso zer suabea, oso bakarka, no, egitea, eta kostau zitzaidan, 10 urte ja, baina, bueno, gutxienez egin dut eta posik. Ze ona. Aizu, gitarra bakarrik sortzen duen horrek gitarra bakarrik hartuta ere eskainiko dugu horrenengo kantua, Gordeitzazu malkoak izango da. Kantuaren inguruan azalpenik edo eman edozu, Serge? Bai, bueno, adibidez, kantu honek dioena nire ustez, udaberri bantxe sartu zaigu, baina atzera begiratuko dugu udazkenari edo aurrera begiratuko diogu udazkenari zuen nahi bezala. Gauza da, pixkat, eguneroko hori, bizitzen dugun eguneko hori edo, bizi behar dela edo, bizitzen dugula, baina, adibidez, oroitzapena baldin badukazu, bizi izan duzuna, ez da izaten hain garbia edo. Horrekin jolasten dut. Oroitzapena da ansturaren zatitxo bat. Horrekin jolasten dut. Hori da, pixkate, komentatu nahi duena. Badoa, Serge, gure egunea akustikora bidean. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Serge eta honen aipatu dugun kantua. Gordeitzazu malkoak, mikrofonoak itxi eta iriki behar ditugu, eta horren bai, Serge, nahi duzunean. Azkeneko igande euritsua haietan Oe gainean etzan da elkarri begira zoriontasuna hori ez bada oso gertu da baina ura lertu da oroitzapenak ez dira inoiz izangoen bizia oroitzapenak ansturaren atal bat besterik ez dira baina gorde itzazu malkoa Udazkeneko igande euritsua haietan Oe gainean etzan da elkarri begira zoriontasuna oso gertu da baina
oroitzapenak ez dira inoiz izangoen bizia. Oroitzapenak ansturaren atal bat besterik ez dira. Baina gorde itzazu malkoa. Udazkeneko igande euritxua eta baina ura lertu da, baina ura lehortu da. Hortxe bat zertzen lehena gure elkarrizketa akustikoetan eta segituan itzuliko da entrevista zetera eta mentxe izango dugu berriro arekin aritzeko aukera. Aipatu dugu 2021 kaleratu zuen disko hau, pasa dela ez, askotan saiontan aipatu dugun estudio batetik, Inaut Gaztainagaren Zestoako Gaztain estudioetatik, eta bertan bada, euskal musikarentzat ere, gotorlekutxo bat, edo behintzat konfiantza handia transmititzen duen gizona, ze askok jotzen dute aruntza, eta horren inguruan galdetu behar diogu Sertxi. Nolako izan da, lan prozesu hori Gaztain estudioan, batez ere, horrelako proiektu biluzi bat egiterako orduan, edo behintzat gitarra akustikoa eta hotxa hain erdigunean dituen zerbait egiterakoan, horren soinua asko landu behar delako, badagoelako horre, beste ardura bat, ez, grabazioak ematen duen emaitzaren inguruan edo. Bai, egia zen, lehenengo diskoarekin oso gustora eto nintzen Inautekin dako lanarekin. Nola heldu nintzen Inautena, ez nuen argi eta garbi norengana joan nire lehenengo diskoa egiterako orduan, ez da? Eta batzen naiz, Erasorekin grabatu genuela, berarekin azkenengo diskoa, berarekin grabatu genuela, eta grabazioan, igerri nuen, lasaitasuna, gustora honintzen, ahotsarekin jolasteko, beste aukera batzuk eman zizkidan, eta nik egin bat, ahotsaren asuntoarekin naukean hor pixkat, enun jolastu, ahotsarekin enun jolastu, eta Inautek ematen dit aukera hori edo. Eta hori izan zen, igual, lehenengo arrazoia berengaren joateko. Eta gero ere bai, egia zen, gero kantuak janzterakoan, azkenean, sintetizadore zaharrez, ornitu ditu, gorxua be hor manta bat balitz bezala edo, pixkat ematen dio, beste zea bat, perkusio apurtxoa sartu izan diagu, baina gehien bat hori, ezta, pixkat kantuak hain biluztu eta ikusi beharrean edo pixkat janzteko maixua da, nire ustez. Aipatu behar dugu, kasu honetan ez dela ekoizle hutsa izan edo soinu teknikari hutsa izan, ze grabaketa horretan berak ere, hainbat gitarra eta batez ere sintetizadoreak eta landu ditu. Lehen aipatu duzu horrelako proiektu biluzi batean gitarra eta hotsa eta letrek berebiziko garrantzia dutela. Esango nuke estudioan soinua lantzerako orduan ere biluztasun horrek garrantzia berezia duela, eta hori izan dut, baina akaso reberra bera, efektua bera nola lantzen den ere, horrelako espazio mordua duen disko batean, hor ere badago estudioan ikaragarrizko lan interesgarria eta liberean garrantzitsua, ez? Bai, nik ez da egite, reberrakin berti nabile hor borrokan edo. Amodio gorrotoan edo. Ez amodioa. Askotan igertzen dut, zuzenekotan, igual, ez didatela reber nahikoa ematen edo. Eta nik argi naukan, azkenean biluztasun hori kentzeko edo reberra garrantzitsua dara, ez da horrek handitu egiten duela edo. Eta, egia zen, asko jolastu ginen reberrekin, eta, ustez, ahotsa asko handitu zela horrekin. Oso fina da horretarako, eta asko eskartzen dut hori.
ginenekoak bakoitzak Hitzak, musikak, bueno, hitzetan salbuespenara aipatu dulen Iñakik, amaitu gabeko puzleak hori gari Berasaluzeren poematik edo bere hitzetatik sortua, gitarra, ahotsa, koroak, hau bai da ez, norberak oso osatutako proiektua, zaipatu bezala, bai, bueno, Eñautek gehitu dizkio, gauzatxo batzuk, baina oso oinarrian lehen aipatu bezala sortutako proiektu, disko, eta estudiorare alaxe eramandakoa da ez. Bai. Lehen komentatzen ginen bezala, ez da horrek ematen dio libre izateko aukera hori musikariari, ez da? Eta horri erreparatuz, nirea egin dut, ez da? Sistema hori, ez da? Zu gitarra batekin, kantu bat egiteko aukera hori dakazu, eta gainez, garatzeko aukera, eta zuzenetan jotzeko aukera, eta zuzenekotan jotzeko aukera. Eta, bueno, bai, ez da, hori, gaur egun gainez, nik uste dut gehiago eta gehiago da bilela, ez da, danok abiltza pixka bat, hori bide horri hartzen edo, bueno, jende asko esaten dut, hoko ematen duen sistema da, eta zuzeneko era pentsatuta ere bai, ez, desente aritu zara diskonekin lanean, garaiakain oparoak ez ziren momentu hauetan, eta hor, neurri batean, noski, diskaren mailak, ibilbideak, dena dauka eragina, baina bakarrik aritualizateak ere asko errazten ditu gauzak, eta logistikoak ize pakea ematen duen autosufizientzia horrek ez. Bai. Bakarrik joatea ematen dizun lasaitasun hori edo, behar bada gauz txarrena edo izaten da, zoazela bakarrik, zoazela edo bueltan bakarrik zatozela kontzertutik, eta bondikan indarrekin, ez da, zeu bolita izan den, horrekin eta bakarrik zutea, arraro itetzait askotan, baina, esan, gero egia da, zuenekotan, gor naizela lanian ere Mikel Albisturrekin, beak sintetizadore batzuk sartzen, eta horrela, baina azkenean gure agendak etzean kompatibleak, eta gaur egun, Mikel ezin du, azkenean beha musikari profesionala da, orkesta baten, eta nik kontzertuan nuen, beak ere normalean bazuen, eta, azkenean, baina, egia esan, guztu hartu dut ere, bakarrikotea, eta, gainez sartzen ditut perkusio batzuk, eta hor nabil, abiskat, bakarkan oraino heldu naitekeen ikusten edo, eta gustura. Guk ere ikusi nahi dugu bakarkan oraino heldaiteken Search eta bigarren kantua eskainiko digu jarraian. Dena itzaliko bagenu eta honen inguruko azalpena eskatuko dizugu Search nahi baduzu bintzat, behar bada kantu honetan badago beste tinte bat, ezein pertsonala, baina bai, zerotik astea, ezagutu ez genuen hori, ezagutzu bagenu edo, zerotik astea, da pixkat iestea nun zauden, iestea nundik zatozen edo, eta beste leku batetik azte mazara edo hortik hasi, zerotik bizitza berri bat edo, hemen bizkat ja hemen amodioa sartzen da. Badoa, Search gure gune akustikora bidean. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Search eta dena itzaliko bagenu. Nahi duzunean Search. Biharkoa ezin izan du ere gaurta hemen bizi besterik ezin dugu egin. Begiak itxi dituzu, esan zer ikusten duzu, bizirik sentitzeko minak beldurtzen zaitu. Beste momentu batian, leku desberdin bat jagian, ezagutu
behar bada lekua momentua esilpea datuatzen ditugunean erbesteratuko naiz zure azalera gordinegia da askotan bizitza onartu beharra naiz eta ustura ez izan batu bat eskutaketara jolasten astean ez da zilegi aurkitzea ezinezkoa denean beste momentu batean leku desberdin bat agian ezagutu ditunak aztu hau den itzaliko bagenu beste momentu batean leku desberdin bat agian ezagutu ditunak aztu hau den itzaliko bagenu orduan bai behar bada lekua momentua isilpea datuatzen ditugunean erbesteratuko naiz zure azalera. Hortxe bigarrena eskaini dugu Zertxek eta elkarrizketa akustiko honetan elkarrizketa gunera bueltan izango da epe laburrerako sarraskiari egin barko dio aurreta eta hirugarren kantu entzuteko denbora ere uste dut izango dugula beraz segituan izango dugu gurekin esan da bezala eta Goiurik izango du sarraskiari heltzeko aukera sarraskiak honelaxe aurkezten ditugu. Sarraskia. Ze belurra, lehenengo galdera. Enarak itzuli dira diskoko azken abestia, mugarik gabeko udazkenak da. Eta disko honen lehenengo esaldia, hostoak zuaitzetan udazkenean da. Pentsatuta zegoen hau, hasi nahi zenuen bigarren disko hau lehenengo diskoaren amaierarekin, jarraipen moduko bat, edo zoria izan da? Markatu Zertx, mikro eriki behar dizut, noski? Ez zegoen pentsatuta ez, benetan. Gainez, udazkena askotan erabiltzen dudan hitza da. Lehenengo diskoan, behin batean udazkena, kantua dago, ere. Leheno jo duan kantuan gorde itzazu markoak udazkenak ere badu bere ezea. Ez da, gitezkenean nahiko udazkeneroa naiz. Ez da. Beste abesti batean, irakurri dugu esaldi hau, zaldi bat igeri dabil amianto artean. Eta hemen pentsatu dugu, ziurrenik zaldibarko auziari buruzko... Kantu hori zaldibarreko gaiari buruz dijoa, azkenean esaten duenez, kantuak dioen moduan kea dago, baina nahi dute keakin nahi dute tapatu, ez da, edo, eta eskate zua dago lurrazpian, esaten du kantuak. Eta, pixkat horrekin jolastuz edo, baina bai, zaldibarko sarraskiaren inguruan da kantua da, bai. Argitu duzu, azkar argitu duzu. Egia esan inogo izan da. Goiurik aztertu ditu letrak, baina hori planteatu nuen, zaldibar izango da. Claro, bai. Eta, aipatu dugu ez, nola lehenengo diskoan agian letrak idaztea, ausartegia izango zen, ala ez, eta honetan, abestitako bat, esan bezala, Gari Berasaluzerena da,
amaitu gabeko puzleak geratuko dira eskuartean, eta ni jakin nahi nuke ea hasieratik bere poema irakurri eta bazenekien abesti bat egin nahi zenuela, edo abestia bazeneukan aurretik. Historia kontatuko izuez ederra da. Kantu hau azaltzen da enarak itzu dira liburuan. Baina hasiera batetan ez zegoen. Claro, azkenean Karik emandako hitzekin, bueno, liburuan zeuden 30 edo poematik, 25 edo zeuden. Gero sartu zituen beste 5, hortik alduta zituenak edo. Eta egiten genituenean poesia eta musika uztartzeko kontzertu horiek, behin baino gehiagotan idatzi zuen, komentatu zuen, irakurri zuen poema hau. Eta gogatu nintzen asko gustatzen zela, ze azkenan barruan badago trasfondo bat, ontsa kontatuko zertaz ari den orgari hitz egiten, eta horregatik, horregatik errepartu nion kantuari eta egin nuen. Azken, berez dijoa bada preso bat, astero etxera bidaltzen zituela, puzle baten pieza bana, ezta? Eta zeukan pixkat kontrolatuta, puzlea bukatzerako orduan edo, aski izango zela. Wow. Orduan, astero, ez zen pieza bat, ezta? Eta beste pieza bat. Eta amaitzear zegoenean puzlea urkatuta aurkitu zuten bere ziegan. Baina irakurtzen bazue, askoz ere hor lertuko zute dana. Wow. Irakurri zakego? Bai. Bihar ere aterako ditugu izarak patioan lehortzera. Eta leihotik begiratuko diogu aspaldian ateri dagoen herriari. Nonbait, ordea, kresala zintzilik agertuko da, ziega urrun batean. Autopsia egingo diote itsasoari, eta hildakoak agurtzera, itzuliko gara portura. Ikasiko dugu zapatak lotzen, norbait malkoak lehertzera aterako da, eta zure izena idatziko dugu kantoietan. Amaitu gabeko puzleak geratuko dira eskuartean. Ez da pieza gehiago gutunetan iritsiko, baina akorde asko ditugu idazteko. Ikasiko dugu zapatak lotzen. Norbait malkoak lehertzera aterako da, eta zure izena idatziko dugu kantoietan. Abiatu dugu gaurko saioa igogailuaren nazioarteko egunarekin, baina hemen goraberak malenkoniak eta nostalgiak ekarri dizkigu. Fito Rodríguez Bornatxaren eskutik lehenago, Sertxen eskutik orain, eta egia esan opari bat izan da gaurko saioa horrelaxe bukatzea. Beraz, 3. kanturik ez diogu Sertxi eskatuko. Norbait gogoz geratuko zen, eta edozin plataformetan lor dezake aukera diskori entzuteko. Gaur aurkeztu nahi izan dizuegun, baina gehiagotan ere entzun duzuen lan hori, Leiotikan mundura begira. Leiotik mundura barkatu, lana gozatzeko aukera izango duzu. Guk gozatu dugu Sertxekin eta eskarak eman bardizkiogu. Gaur, gure horbiltzeagatik, 3. diskoa iritsiko da, eta 3. kafeara hartuko dugu, Sertxe. Zondo, eskerrik asko zuei, plazer utxa izan da, eskerrik asko. Iñaki Lasatura, datorren asteazken arte. Asteazken arte. Eta zugo Juri, bihar hemen. arte. Gauza asko dazkogu biharko saioan ere. Zozketa bat daukagu, sartu gure Instagramean. Izan ondo guztioi. Adio. Irratian pizteko Keep calm and bigarren kafea.